Abenduaren hirua, Euskararen nazioarteko eguna dugu, eta Arrigorragako Udal Euskaltegiak ere, Euskaldun berriari egin nahi dio aitortza, zuri, zeuri, Kepa, Emilio, Itziar, Mariasun, Jagoba, Vanessa, Mikel, Bego, Edurne, Javi, Jaione, Pili, Edu, Josean, Puri, Josu, Eneritz, Tania. Aurton, Udal Euskaltegiak 30 urte beteko ditu. Eta gurera euskara ikastera etorri zareten herritar guztioi, eskerrik asko gure hizkuntzari egin diozuen ekarpenagatik. Ekin daiogun euskerari.